Gernika-Lumoko alkatea Jose Mari Gorroñok Takahiro Nakamae, Japoniak Espainian duen enbaxadorea hartu du udaletxean. Enbaxadore japoniarrak Gernikako bonbardaketa gogoratu du eta bakearekiko konpromisoa berretsi du. Gernika Lumo eta Japoniako Hiroshima herriaren arteko senidetzaren baitan Takahiro Nakamae Japoniako enbaxadorea izan da Gernika Lumon. Egonaldian bere herrialdeak bakearekin eta elkarrizketarekin duen konpromisoa berretsi du enbaxadoreak. Ohorea da, esan du, Gernikan egotea, mina eta itxaropena ordezkatzen duen hirian. Horixe adierazi du diplomatikoak. Bestalde, Gernika Lumoko alkate Jose Mari Gorroñok esan du bakearen aldeko borrokan bakarrik ez gaudela. Gogorarazten digun keinu garrantzitsua dela bisita hau eta elkarbizitzaren eta gerren amaieraren alde lan egiten jarraitzeko beharra azpimarratu du. Udalerriaren eta Hiroshimaren arteko loturaren sinbolo gisa, 2018garren urtean ginkgo bilobaren kimu bat landatu zen. Bonba atomikotik bizirik atera zen zuhaitz bakarra. Europa parkean. 1945ean sarraski nuklearra gertatu zen eta gutxira espezie horren adar bat sortu zen antzinako tenplu budista baten hondakinen artean. Eraikina birmoldatzean zuhaitza mantendu egin zen eta berpizkundearen eta gurtzaren sinboloa bihurtu zen. Haren oinetan Hiroshima gehiagorik ez esaldia idatzi zuten.